itzultzen semea ikusteko. Baina, hori... Freezer altxuaren espaziuntzia da. Hemen naiz berriro, maiestate. Dodoria, lardaskeria egin duzu. Baina zer diozu? Mid planetan saia bat bizirik utzi zenuen, huts egin duzu. Baita zer ere ezinezkoa da. Orduan, zer da hori? Materikatua, beraz etzen hiri. Barkatu arren, maiestate, oraintxe bertain joan eta akatuko dut. Ez, utzi, ez duzu egin beharko. Zai hau ere antza Vegeta planetara doa. Alasi da, maiestate, beste enpatu bera izango du, ezta?